Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Egunon, gaur uztailaren 7 da, San Fermin eguna, eta urtero bezala San Fermin feriara etorri gara, zer dagoen eta ze giro polita dagoen ikustera, goazen! Egunon! Egunon! Nondik zatoz? Eskoriatzatik, Lehintz Gatzaga Eskoriatza. Eta norekin etorri zara gaur? Senarra, lagunak, bai. Urtero etortzen zarete? Ia urtero. Aldegunian bentsat etortzen gara. Eta horten zer muz giroa, zer muz ganadua? Oso ondo, ganadua, berandu torri gara eta ez dugu asko ikusten, baina girua oso ona, eguraldixa oso ona. Jende asko aurten, Jende asko bai, beste urte batzutan baino gehiago igual bai. Ero ordua igual gugo izau etortzen gara eta gaur berandutxo. Eta gero baduzu asmoa Iruñara hurbiltzeko edo feriarekin nahiko? Formal, etxera. Guk animaliak ikusi eta etxerutz, animalia duzkaguta. Ze animalia duzu etxean? Behor batzuk, bai. Eta asmoa duzue fitxatzeko edo ikusi besterik ez gaur? Hemen ikusi. Hemen ikusi ez da? Disfruta, amarretako nahen eta etxerutz. Mil esker eta egun hona pasa? Berdin, eskerrik asko. Eginda ondo bizitzera, agur baserri zarra banoa kalera. Lanak gutxi eginda ondo bizitzera, kalean omen dago danetik aukera. Nik ala izan aire dor gelditzen zera, kalean omen dago danetik aukera. Ea, egunon. Egunon. Konta iguzu, ze egiten ari zareten, ondik zatozte? Ze egiten, nik Gipuzkoatik nator, honera. Eta emetxe saltzen da, behorra bazien da genero hau, da urtero zamar buelta ditzen dugu. Eta urtero zatozte orduan? Urtero ez da, baina bai, gehienien bai. Gaurko giroa zer moduz beste urteko giroekin alderatuta? Girua kanpotik onda, baina salmentak pixka bajatu india. Bai? Bai. Beraz, nola hasi duzue salmentekin eguna? Pixka, bajatu da nien bagizu gustura ez, baina konformatu inber, dagonakin. Baina giro polita? Girua bai, girua bai. Baina gure girua izatea, dirua. Bai. Eta saltzeaz gain zuk zehoze begiratzeko asmoa duzu? Ez, saldutxut, ekarritxutenek. Guztiak? Bai, asko ez jukarri, bi ekarritxut eta bi saldutxut eta... Baina, ber... Pozik orduan, alde hortatik? Pozik, bestetik, gau pentsatzen den urtea iritsi ez gehalako, betik gehatzen da zea txiki bat. Pena, zea hori, ez da gibat nola esan, nola esplikatu ere. Bai. Hau pentsatzen nuen da, ena esaiatu eta, baina, hola konformatu gara. Egia da. Zatuko eta mundua hola izan da beti lehen eta gero ere hola segidanak hola izango seguru eski. Eta orain, saldu duzula, ze asmo duzu, ze egingo duzu orain hemen? Oain, gure moguek badezu zein behar den, bazkaldu txurantzian, da etxera zartza marra eta gazteak horrea barrenak goia baina. Deskantzatzera ez, egoiz esnatu behar izan duzu gaur etortzeko? Bai, ni bosta baino lehen moitu naiz. Beraz, gero siesta bat bota beharko duzu, ez? Bai, hori nire sekretu hori da, albaldi mea siesta, nahi gustu guedet. Osongi, mil esker eta egun hona pasa. Aio! Izan aire dor gelditzen zera. Burniola batean lanean naizaz, behin ere ez betain bat diru irabazi. Burniola bat...
Egunon! Bai, berdin. Zer moduz hasi duzu goiza, ze giro dago? Bueno, goizin lasai ondo da, bueno, guain idu pixkoa muitu dela. Martxa gehiago bada guain. Eta nondik zatozte zuek? Gu beratikan. Eta zein duzue begira, saldu, erosteko asma duzu ere bai? Saltzeko ideakin torri gera. Bai. Saldu duzu ez zehozeia edo goiz da oraindik? Zerbait saldu dugu. Eta nola daude prezioak, giroa eta aurreko urtekoekin konparatuta? Bueno, ratente bajo xogo dagoela, bueno, guk ez du ekarri hola eragiteko, asto batzuk harritu bizitako eta zaldiko batzuk ere Valentzianon ideakin, eta, bueno, defentio era, nik uste. Eta erosi, zehoze erosteko asmo durik bauzue? Momentu nahiz ibilire, ez dakik ero azken kordun igual buelta bat, ikusku, sobre la marcha. Eta lanaz gain, baduzu asmoa San Ferminetan beste planik egiteko edo? Ez. Gaur deskantzatu gero, ez? Gu gabe inente goi hartan, gure biharrin ez dire goi hartan. Osongi. Gero itxera joan eta jazta. Eta deskantzatu. Goiz hasi duzu eguna gaur? Bai, lautan nabitu bere etxetik, eta bueno, guain aberre gurdi aldera do biltzen genen itxaldera. Osongi, mil esker, eta egun hona pasa. Vale, berdin, venga. Aio, bai, mil esker. Bai. Bi ordu eguneko lana, ez da ezertarako irabazten dana. Bi ordu eguneko lana, ez da ezertarako irabazten dana. Berriro ez dator lehen probatu duana, baldin bada burut izango da guana. Berriro ez dator lehen probatu duana. Egunon! Egunon. Nondik zatozte zuek? Tolosaltik. Eta urtero zatuzte Tolosatik feriara edo lehenengo urtea duzu hemen? Feria pixkat. Ikusi eta, geho herrialdea. Eta segiro dago, zorrutan iritsi zarete? Behatzi galdea, eta, giro ona, garra. Ze asmo duzue, pixkate ikusi, erosteko asmorik baduzue? Batxuri gozi eta Pamplona. Bai, Festa pixkat ere orduan? Festa pixkat ikusi eta atxaldean, elun zen, atxaldea. Osongi, eta beste urteetan, egon izan zarete feria honetan? Urtero. 15 urte honetan mintzat, urtero. Beraz, urtero, aurten ere? Egun pasa. Egun pasa, osongi. Mil esker eta osongi pasa. Agur. Bada burut izango da guana. Lagun nahi diet kontu izateko, kalera ezkesteko ondo. Egunon! Egunon! Nondik zatozte zuek? Zubietatik, Gipuzkoatik. Eta ze asmo duzue? Bueltatxo bat eman, umeakin zaldiketa ikusi eta goiza pasa. Ezagutzen zenuten feria edo lehenengo urtea duzu hemen? Nere lehenengoa, eta bikoteak ja etorritaztean. Eta ze iruditzen zaizue giroa? Ze giro dago? Politia, jende asko, zaldiketare bai, eta gure xaltxa azkenen. Bai, mundu honetakoak... Baserri munduko geha, orduan, bai. Eta zehoz erosteko edo asmoa duzue? Ez. Gaur egun ja feritan gero, atzetik ere ostea gehiago, bai. Bueno, eta txikiakin txikia pozik egongo da, Bai, oire bere xaltxan. Hau da ezagutzeuna, orduan, pozik. Beste feriekin eta konparatuz, ze ezberdintasun ikusten duzu feria honetan? Zaldik eta asto bakarri daudela. Bestetan igual behien bat, hauntzak, piskat barida gehiago hemen zaldik bakarrik. Bai. Eta San Fermin eguna izan da, gero baduzu asmoa piskat festa girora hurbiltzeko? Hoia txikiak aginduko egon, bere siestak eta humorean arabera. Osongi, mil esker eta egun polita pasa. Berdin, eskerrik asko. Mendil lagun nahi diet kontu izateko, kalera ezkesteko ondo bizitzeko, arrisku txarra dago gaztiarentzako, gorputza gaixotuta anima galtzeko. Arrisku txarra dago gaztiarentzako, gorputza gaixotuta anima galtzeko. Egunon? Egunon. Nondik zatozte zuek? Iruñetik, mutil batik. Mutil batik etorri bai. Gertutik beraz, Bai. Bertan, bai. Eta ezagutzen zenuten feria edo lehenengo urtea duzu hemen? Urtero etortzen bai.
Eta beste urtekin konparatuz, aurten nolako giroa dago? Bueno, etorri berri gara, baino hola aurreneko impresioa azinda gutxio ote da hon irutzen zait, bai. Aurten gutxio, bai? Bai, gero eta gutxio die hau, bakizo. Ez dauke holako lehenako oitxureiek eta ez daude eta ordu pez. Gutxio, baina bueno, jendea badau eta oainik zerbait ikusteko ze aukera badaude. Bai. Osongi, esan diguzu, mutilo bat izatu zela, baino leitzarra zarela zu? Ni leitzako naiz bai. Azinda pixkote eukitzen duan, behorra batzuk eta hola. Badituzue bai? Bai, batu behor batzuk. Hola. Eta gaur ikusteko edo erosteko asmoarekin etortzen zarete? Ikusteko bakarrik. Ikustea bakarrik etortzen eta gero ezagunek eta ikusten txu hemen da ongi. Nahiko badugu, nahikoa dago du. Bai, zer duzue? Konta iguzue pixkat zer duzuenan inguruan? 10 behor da zaldi bat. Asko duzue, beraz. Adituak zarete honetan, Bueno, lan pixkoat, bai, pixkoat. Asko ez gutxi. Beti gehiago alda, Protxu gutxi eta lana bado, baina, politxeti eta pixko mantetzeko hango belatxoak eta hola, pixkotara bitzen txu, bai. Ze ongi, eta San Fermin eguna izan da, eta gero baduzu asmorik festa pixkat egiteko edo? Pixkoat atxalden, pixkoat dinen dut, eta ez dakit. Pixkoat egiko, aur eune berezia delako eta bihar lanea. Tokatzen da, Bihar etzi, bai, bihar ezke ja egunotan ja daue pixkoatola, bai. Beraz, eguna gaur aprobetxatzera, ez da? Bai. Atope, bai. Ilundu arte bintzat, bai. Osongi, mil esker eta osongi pasa. Vale, eskerrik asko. Vale, zuri, bueno, aio. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Damutua zaitongi egindako jira, usteldu baino leno banoa mendira. Damutua zaitongi egindako jira, usteldu baino leno banoa mendira. Lehen baztertuta utzi nuan baserrira, haren bizinaia gore dizarrai berira. Lehen baztertuta utzi nuan baserrira, haren bizinaia gore dizarrai berira. Egunon? Bueno, bintxe bueltatu baten. Nondik zatozu? Ni leitzatik. Leitzatik, eta ze asmorekin etorri zara gaur? Zein da gaurko asmoa? Betiko batzen. Giro polita gaur? Polita. Atzien da gutxi, baina polita da. Bai, komentatzen digute, gero ez da gutxiago dagoela, ez, hazienda? Zaino, ez da boltik. Ez da, hemendik negozio txikia da, alda bezala. Kostumbre galdu gabe. Saltzeko asmoarekin etorri zara? Ez, bueltatzen batea. Behatzea pixkat. Ja, saltzeko zartu hori. Lehen ekarri izan dut jo, baina da urte joan dira. Eta ze ordutan hasi duzu eguna? Goiz esnatu behar izan duzu gaur etortzeko? Ze ordutan iritsi zara Iruñara gaur? Ni behatzi izan, behan du. Alperra ordun. Goitzen behan du jekit, ego saldu eta lasai. Eta zein gozu, egun guztia pasako duzu hemen ferian? Baskatu etxera. Eta gero siesta? Urde bikalda, hola. Urde bikalda. Osongi. Ja. Ba egun oso polita pasa, eta hurrengo urtean berriz?
Bai, bizi baldi bada, bai. Ai, noski baietz. Iritxo gau zean arte. Poliki, osongi. Mil esker. Hala, eskarri asko zuri. Aio. Lorta. Zazpia batera, jarraitu aurrera, aitorren hizkuntza degun euskalduna baigera. Hiru iparraldetikan, zubero laburri dena barra. Lauego aldetikan, bizte Gipuzkoa Nafarroa Araba. Bi alderdia batera, jator mokatzen baldin bagera. Berriro zabalduko da, berriro indartuko da, antxinatik datorren gure euskera. Berriro zabalduko da, berriro indartuko da, antxinatik datorren gure euskera. Egunon? Egunon. Nola da zure izena? Imanol. Eta Imanol, nondik zatoz? Urritzola. Norekin etorri zara gaur? Aita eta aitonarekin. Osongi, eta urtero etortzen zarete? Bai, normalean bai. Beraz, ezagutzen duzu feria, ez? Bai. Zer da feriatik gehien gustatzen zaizuna? Zaldiak. Bai duzuzuk zaldiak etxean baituzue? Ez, behiak gehiago, baina zaldiak politak dira. Osongi. Eta gero, San Fermin eguna izan da, ze asmo duzu, hemendik geratuko zarete eguna pasatzera? Bai, gero pixka bat tombola eta eguna pasatzera. Osongi, oso goiz esnatu berri izan duzu gaur? Bai. Ze ordutan, ea? 8 entzierroa ikusteko. Eta, zer moduz entzierroa gaur? Ongi. Gero siesta botako duzu edo ongi, energiarekin zaude? Ongi. Osongi. Mil esker, eta egun ona pasa, Berdin. Aio. Agur. Alderdia batera, jator mokatzen baldin bagera. Berriro zabalduko da, berriro indartuko da, antxinatik datorren gure euskera. Berriro zabalduko da, berriro indartuko da, antxinatik datorren gure euskera. Egunon. Nondik etortzen zarazu? Pues altxatudik. Eta norekin etorri zara gaur? Ba, jozu nire bikotekin, eta hemen gaude pasatzen goizea oso ederra. Giroa ederra, Bai, giroa bai, jende pila bat, eta zaldiek kalitatezkoa. Ze ongi, jende asko dago, zure lehenengo urtea da hemen, ferian? Ez urtero etortzen geha, eta urte horretan berriro. Oso ongi, eta aurten, beste urteetan baino jende gehiago edo gutxiago? Ba, nik uste dut gehiago. Ze ongi, eguzkiarekin, eguraldi hona? Bai. Ze ongi, eta ikustera zatozte edo erosteko asmoarekin ere bai? Bueno, lehenengoz ikostea. Baduzue hazienda zuek etxean? Bai, bueno, nire bikotea zaldik. Oso ongi, eta gero asmoa duzue festara hurbiltzeko pixkatxo bat? Bai. Hala da, bueno, idea hori da. San Fermin eguna ospatzera, Bai. Mil esker eta oso ongi pasa. Bale, zuei, eskerrik asko. Zazpia batera, jarraitu aurrera, aitorren hizkuntza degun euskalduna baigera. Gure hizkuntzaren alde saiatu behar degun lanea. Gure Euskadi maitea, jarri dezagun zorionean. Batasunean aurrera, Hemen gaude Lezotik eta Saratik datozen bi aizparekin. Zu Lezotik, ez da? Bai. Eta zu Saratik? Ni Saratik, bai. Eta urtero etortzen zarete feriara? Ez, aurten tokatu da igandea eta aprobetxatu dugu jai daukagu eta etortzia. Eta Saratik zuek ere lehenengo urtea duzu hemen? Bai. Eta giroa nola antzeman duzue? Denbora aldetik ongi eta bai, giro ona, lasaia. Jende asko?
Bai, bai. Egonak zarete zuek horrelako abere ferietan edo? Bai, senarratxugu, baserritarrak. Bere senaja, asko gustatzen zaizko biogak eta hola, tratante gisa, hola, bai. Beraz, badituzue behorrak eta zaldiak etxean? Bai. Eta ze asmorekin zatozte, ikustera edo senarrak ere erostera datoz? Ez, ikusita eguna. Bai, eguna pasatzea eta bai, berdin erostea. Ikusiko, ez? Eta Lezotik eta Saratik etorrita, zenbat egun pasako dituzu hemen Iruñan? Egun pasa. Eta gero baduzu asmoa bazkaritxo bat egiteko edo... Nahi dugu jetxi Iruñara eta ikusi ambiente pixka bat. Berdin, bai. Zuek maite dituzue Iruñako festak, Baionako festekin hola, ez? Badugu... Bai, maite ditugu, berdintxo, bai. Bai, gure Baiona eta Pamplona eta eskolegiko ohiturak, bai. Ohitura politak, ez da? Bai. Aizu da, mila esker, egun polita pasa, eta hurrengo urtera arte? Bai, berdin, ondo izan. Neska mutilari, aleluia. Neska mutilari, aleluia. Kantatzera nijoa, neska mutilari, batez ere urtetan aurreratuari. Ez bazaizu gustatzen bakardade hori, laguna eskaiozu. Egunon, Julia? Bai, egunon. Nondik zatoz? Etorri gara lekun berritiken, zaldi batzuk ikusten ditun, eta bueltatxo bat Iruñetik eman. Eta norekin etorri zara? Baina etorri naiz gurasoakin, baina gero daude Iruñen Larrango partidu batzuk, eta apuntatu gadena ikusteko, eta gero dauku apari bat sagardategin, eta hori 60 bat, eta ikustea poliki izango da, partidu batzuk, bai. Eta lehenengo urtea duzu ferian? Ez, etorri izan beste urteetan, bai, guk ere etxean baditu animali batzuk, eta ikusteko modun dauden, gaurten gehiago daude, lehen urten baino. Bai, Bai, lehen urten gutxigo izan duzien, eta uste ginen orduotan ja ez zela izango gauz asko, baina nahiko animalipia daude, eta nola ibiltzen dien. Ze ongi, eta ze animali duzu zuek? Aitak ibiltzen da behiakin, eta gero lagun batzuk bai zaldik ukitzen ditu etxean, eta hola gustokoa dugu, eta bueltatxo bat politia ikusteko bai. Eta ikusteaz gain, fitxatzeko asmorik baduzu ere animaliaren bat? Esan doa ea bat ikusten duen zehose politia harrapatzeko, baina ez dakit. Ni behintzat ez, baina amataita ikusten duen zehose, eta igual gustokoa ikusten badue baton bat, igual hartuko du ez dakit. Osongi, eta gero orduan, festa pixkat bai, ez? Esan diguzu. Bai, dauketa izpa Iruñen ere bai, eta ea bazkaltzen duen batea, bueltatxiki bat, eta hori, gero pelota partidu, eta pari hoi, sagardotegin, bai. Egun polita orduan. Bai, denaia pentsatuta eta aprobetxatzea. Goldi ona daula gainea, atzo beroa intzun, itzala pixkat eukidu, baina lekun berri neurik, baina gaur ongi dau eta hola mantentzen den. Mami esker, egun polita pasa eta hurrengo urtera arte. Zuri eskerrik asko berdin. Laguna eskaiozu, San Antoniori. Neska mutil. Egunon? Egunon. Nola da zure izena? Xuban. Eta Xuban nondik zatozu? Arraiz. Norekin etorri zara? Nire ama, nire aita, nire aranguzuak, nire osaba, nire izeba eta nire beste osaba. Familia guztia etorri zarete orduan? Bai, bakiak ikustera eta urte guztiak bezala gero feriara. Bale, orduan urtero etortzen zarete? Ez nahi zela hitzen, baina pasan urtean bain. Eta gustatzen zaizu feria zuri? Bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna hemendik? Animaliak. Animaliak asko gustatzen zaizkizu? Bai.
Badituzu etxean zuk animaliak? Bai. Ea, konta idazu, ze animalia duzu? Ardiak eta untzak, eta nire osaba ditu behiak, eta behorrak eta zaldiak, gero nire atautzi ditu txerriak, behorrak, zaldiak, behiak eta txakurrak. Zenbat animalia, ze ondo, Bai. Eta gaur, erosi nahiko zenukezuk animaliaren bat? Bai, baina nire aita ez dituzten. Aitatxok esaten du ezetz? Bai. Eta gero San Ferminetan kontzerturen bat edo kilikiekin edo egongo zarete? Ez. Gaur ez? Ez. Bueno, oso ondo pasa, disfrutatu feriaz, eta hurrengo urtean berriro ez da? Bai. Eskerrik asko, Xuan. Agur. Agur. Egunon, eskak? Egunon. Nondik etortzen zarete? Hemendik, Iruñetik, itxasotik. Eta urtero etortzen zarete feriara? Bai, txikia ginetik urtero etortzen gara, gurasoekin eta orain ja lagunekin. Bai, urtero etortzen gara, ja, pixkat, saltzeko zerbait dago, no? Bale, beraz, erosteko asmoarekin etortzen zarete? Ni urten ez, baina beste urteetan erosi dugu, bai. Bai, zer erosten duzu, zer duzu zuek etxean? Etxean denetarik, zaldiak, ardiak, hemen, bueno, hori aragitako zaldiak erosten ditugu. Eta urte nola ikustu zuek giroa beste urteko giroarekin konparatuta pixka bat? Zaldi gutxi, urtero menguatzen joaten da, ez? Zaldi gutxi, pixkat txarrak ez, baina, bueno, giroa polita, ez? Mantentzea polita da. Eta prezio aldetik, preziorik esan gabe, baina nola ikuste duzue? Bera egin du, pixkat prezioak edo... Beti gora egiten du, bai, beti gora, baina bueno, hori regateatzea egiten da, bai. Bai, baduzu ohitura zuek, ikusten dudan, Bai, txikitatik egin du. Berarekin, eta bueno, ja bera... Berak badaki, Bai. Berak kontrolatzen du. Bai. Eta festa pixkatere egingo duzue edo ferian geratuko zarete gaur? Ez asko, pixkatez, asko. Atzotik, ez? Bai, hasten gara hemen eta gero ja, hori, denak elkarrekin jan egin, eta gero ja, hasta donde se lie. Hasta el 14. Egun guztiak, bai? Bai, espero dugu baietz, bai. Osongi, mil esker, eta osongi pasa. Berdin, bai. Pasa. Eskerrik asko. Arkitzen da nari, laguna eskaio, San Antoniori. Laguna eskaio, San Antoniori. Neska mutilari, aleluia. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Egunon! Gu, ailatzen ga Urdazubitik eta berriz frontsesatien lagun batzuk.
etorri erenakunat. Egun pasa hola feria ikusita. Gero bazkaldu eta iluntzeko etxerat. Osongi iritsi berriak zarete, Bai, zer du, ordu erdi bat guti gora bera. Eta momentuz nolako giroa ikusten duzue? Ez dakit, jendea iduri du branko poliki bat dela. Aintzineko urtetan hainbat iduritzen zait, edo geixo, bakarrik nola iandea denez, igual horrengatik bildu da geixago, izaten alda. Eta bauzu asmoa begiratzeaz gain nola fitxajeren bat edo... Ez dugun asmoa da hemen ikusi, bueltaxka eman denean, eta ja gero trago zenbait egin eta bazkaltzerat. Tragoak Iruñara hurbilduko zara? Hemen berean hurbildutan. Iruñara ez gara segura eskero horki hurbilduko. Gero bidean bazkaldu eta etxera. Osongi. Hoxe. Gero siesta? Bueno, ez gaur siestako denborik ez da izan, zero eskire baian izan du siestako denbora pastuko duguna, osea, gaurkoan fallo, biharko bikoitza. Gaurko partea eta guztia bihar. Mil esker, egun ona pasa. Bai, berdin, gero arte. Agur baserri zarra banoa kalera, lana gutxi eginda ondo bizitzera. Agur baserri zarra banoa kalera, lana gutxi eginda ondo bizitzera. Kalean omen dago danetik aukera, nik ala izan aide hor gelditzen zera. Kalean omen dago danetik aukera, nik ala izan aide hor gelditzen zera. Burniola batean lanean naizasi, behin ere ez betain bat diru irabazi. Burniola batean lanean naizasi, behin ere ez betain bat diru irabazi. Orain pasiatzen det neskatxa eta guzi, laztango xo artean hau baira labizi. Orain pasiatzen det neskatxa eta guzi, laztango xo artean hau baira labizi. Egunon? Egunon. Nondik etorri zarete? Ba, hemengoa gara Berriozarkoak. Eta iritsi berriak? Ona oraintxe bertan bai, etxetik atera dutxa hartu, zeren atxo parranda egin genuen. Bai. Eta gaur parranda berriz edo atzo nahiko? Atzo nahiko, gaur lasaitasuna bai agian ja bihar. Osongi, eta momentuz, ze giro ikusten duzu ferian? Bueno, bai jende asko ikusten da ez, eguraldi ona, eguraldi polita, eta, bueno, giro polita bai, ongi. Urtero etortzen zarete zuek? Bai, hemendi daude gure alabak, ari gara beraien bila, eta asko gustatzen zaie zaldiak ikustea, eta itatxirekin daude, eta beraien bila gabiltza. Osongi. Eta beste urteekin konparatuz, nola ikusten duzu jende gehiago, gutxiago? Pues ez dakit esaten, beste urteetan etorri gara beranduago guk. Baina gure txikiak beti etortzen dira eta beti dago jende asko, bai. Eta txikiei zer gustatzen zaie gehien feriatik? Zaldiak, pila badeti nahi dute baten bat etxera eraman. Eta aurten zortea izango dute? Uste dute ezetz. Uste dute ezetz. Bale, mil esker, eta oso ondo pasa. Venga, zuei. Konturatzen ari naiz kaleko bizian, ez litekela izan denbora luzian. Konturatzen ari naiz kaleko bizian, ez litekela izan denbora luzian. Egunek lana eta loik ez arratxian. Egunon! Hala, egunon. Egunon. Nondik etortzen zarete? Arreztik, Almandozik. Eta iritsi berriak zarete? Bai, orantxe, ondela ordu erdi, bai. Bai, zerbaitola, bai. Eta giroa zer moduz gaur? Bueno, pues momentuz ongi, a ber, bada jendia, asko ez, baina bueno, momentuz ongi, a ber zer moduz. Bai. Urtero etortzen zarete? Bai, gu bai, bueno, nera izpatani txikitatik etortzen gara, gurasoekin, bai. Tradizioa dugu, así que bai. Zuek ere bai? Bueno, batzutan ez gara etorri, baina, bueno, aurten denbora goxoa zegoen eta etorri gara, bai. Igandea izan da ere bai, ezta? Bai, egun ona gainera, pues jendiak ez du lanik,
batzu bai, baina, bueno, aprobetxatuko dugu eguna, así que bai. Eta beste urteekin konparatuz, nola ikusten duzue aurten feria? Bueno, guri ez zigu denbora asko eman ikustera giro zua, baina, bueno, momentuz ongi, aber animalik zer moduz dauden, eta, baina, bueno, momentu ongi, beti atetzen dugu ratotxo bat, así que ongi, bai. Oso ongi, eta ikustera zadozte, erostera, baduzu animaliarik edo etxean? Bueno, gu badugu animaliak, nire aizpak eta nire aita badute, bihorrak dituzte etxean, eta, baina, erostera ez, momentu ez. Ikustera, disfrutatzera. Oso ongi, eta gero baduzu asmoa Iruñara hurbiltzeko, eguna hemen pasatzeko? Bai, gu gero badugu bazkariak, guk gure tradizioa da gozaltzera joatea guras, familiekin, gero tortze gara onera ikustera, eta gero baguzi bazkaltzera Iruñera, bai, zentrora. Aber, harrapatzen dugun aparkatzeko toki ona, eta bai. Zaila izango da hori, Baina, bueno, ahí estaremos. Eta zuek ere bazkaltzera? Gu bueltatuko gara etxera, belarrak deitzen dute. Eta deskantzatzera pixkat, ez da? A ver, hori ja, horrengo azten ja, azte honetan ja deuze deskantzua, así que, bai. Ba, mil esker eta egun polita pasa. Eskerrik asko eta berdin, animo, zuen lanakin, Eskerrik asko. Zeta bat ez daukat urrengo goizian, egunez lana eta loik ez arratxian. Zeta bat ez daukat urrengo goizian. Egunon? Egunon. Nondik etorri zarazu? Aresotik etorria, ointxe aiatzea, pixkoa beri eta ikustea eta, ointxe. Eta norekin etorri zara? Familikoak, arreban pixkoa gomietu gaitula bazkaltzea eta aitzaki hortan peri ikustea. Urtero etortzen zarete? Bai, arreba hemen bizi da eta hemen bizi arreba batzuk eta horiekin juntatzeko aitzakin bueltatxo egiten dugu. Eta baituzu animaliak, baserria edo? Bai, gutxi batzuk, lau ospe hor eta ardi batzuk eta gutxi. Ze ongi, Gutxi, kentzen. Bai, lan asko eta denboa behar dela eta ongi zaintzeko eta gutxi. Eta gaur zein da asmoa? Hoxe, pentseperie ikusi, kafetxoat zerbait hartu, bazkaldu, alabakin bueltatxoat feria beste atraziotat hoitain eta etxea lasai. Deskantzatzera? Bai, deskantzatzea, neke handik ez da, hemen, baina, denboa lehengo parrandaike, ja ez da, xobe nibili eta bueltatxoat inda eta nahiko. Eta giroa nola ikuste duzu beste urteko giroarekin eta konparatu? Gaur oso politia dago, nahiko tokie badau, jende pila badau, baina tokie ongi eta atsegin gelditzen da. Gustora? Ganaduk nahiko politia egin mategu da hila eta, bai. Eta animatuko erostera, Erostera, ez da galdetu da, ez dakit. Beti goiture da hemen, bueltatxo atin eta ikusi eta erostekotan azkenen izaten da hor herrin bakarromatek saldu behar dula eta holaxe kapritxoan, baina hemen gu bintzat ez geha, hemen erosteko itakoak. Momentuz ez, Kontuz. Amarrama bi ordu eguneko lana, ez da ezertarako irabazten dana. Amarrama bi ordu eguneko lana, ez da ezertarako irabazten dana. Berriro ez dator lehen probatu duana, baldin bada burut izango da guana. Berriro ez dator lehen probatu duana, baldin bada burut izango da guana. Ba, ikusi duzuen bezala, giro polita, eguraldi polita, eta guretzat plazer bat izan da urten ere hemen egotea. Hurrengo urtean, gehiago, aio! Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.